Zer da gaztiak, hementxe, Gari Infernu eta bai, hau Minecrafteko lehen atala izango den bideora etorri zarete. Jose ondo esplikatzen oken batzutan, eta segasi bese batetan. Bueno, mundu berri bat sortuko jau, munduaren izena jarriko jau Waterworld. Eta, joko modua biziraupena, mundu aukera gehiago, denetxia, guitzaldia, piztuta, magana normal, oso ondo. Mundu berria sortu. Hemen, a ber, ze joera zeken, eskerberezek eman esateko Josh Heli, berak lagundu baitit ze mod instalatu bernituen, zen berak badaki Minecraftera jolasten, ni baino gehiago. Ez tekela zaila, baino, oiba, horren gauza indafeiz. Venga, ardillak, zedek, ardillak. Bai, gizue, ardilla direla gauzari garrantzitsuena ziren egurrarekin batea, oia egiteko, a ber, ardilla indagatik eta. Aiaketa. Treanea, zogarrak eta. Bale. Oain, hola hor, edifizio, berriz, arbolak, egurra berdila doain. Venga, va. Ahí va, tachan magia. Oire, que eta... Egurra lori bildu. Aire, que eta, vale, listo. Beste arbol bat tingo jau. Eta niko egur basekau. Oye, que está, venga, dale. Velocidade. Jaja. Venga. Oye, que está. Egur gehiago. Nik esan nik, hola, nikoak da. Vale, a ver. Ordun. Ai. Waypoints. A ver, remove. Keep. Remove, porque haiek leheno, agertu desizkiak etxiki zeba. Bai, leheno proba egiten ebilina, gaber dana ondo zitxon, hemen dikanez. Areka jongetok. Egaldea, giro ona aneongaketa. Hemen behan konstruzio bat zego da mateik. Justu hortik zitxon. Hain ardillak bai, oin behiak edo txerriak, oiuak, oliaskoak. Berko nizkik janari jagantzako. Baina, bueno, ozen ere eka... A ver, eso se fundo, menduzko topatze egon. Pues hemen kobazulo bat ziok. Joder, kustan rifles da ziok, ki. Oide, hartaldia dauna hemen. Hartaldia baino. Oi. Ana hartu izjozita llegau. Jo, Vale. Hemen ikustizkia, tornun. Egurra, kraftea hauka jau pixkat. Makilak. Berta sortzi, nekuak. Orduan bat. Eta espata. Bai, espata. Espata. Eta pikotx bat, bazpaine. Bazparemi. Bueno, batekin, krafteko. Bueno, bi zagoetuk, venga. Pesau. Vale, krafteko maia hartzai hau. Oiek eta. Espata. Eta guain janari pixkat. Vale. Janari ja, bueno, hemen ikatza da ikusi jat. Usteat hemen dikemetu benokela. Venga. Horrenengo eguna pasatzen mintzat. Gol jata bazizkan diti horren. Saldi jasia.
Saldilla, cosa. Qué guay. A ver. Bueno. Orduan, pikotxa hartzei hau. Eta ingo jaunadek. Hau dana hartu. Importante izatek eta antortxi jakiteko eta labia martxan eukitzeko. Oiek eta tipitapa, tipitapa. Ai ho, ai ho. La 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 la. Mehatzeran lanera noan, la. Ai ho. Bueno, gizue Minecraften aurrenengo kapituluak beti berdinak izaten dela, alegia bizirauteko materialak bilatzea, ezta? Eta hori ari gara egiten. Nahiko sorte izan dugu, artilea lortzen, nahiko erraz, janari pixka batek badugu. Hau da hartuko jau, ondo etorriko eta. Eta hori bai. Aiak eta... Algorak ajuteko bai, hemen txeik bai zulua. Zulo bat. Vale, holaxe, jak. Jak. Bueno, aprotxatuko ju, egun argiziokela, etxe bat iteko. Etxeko bat iteko, alegia. Aiak eta... Oso ondo, a ver, kenduko jau, venga, ba. Oio zulua eni. Bueno, pikotxa aprotxatuko jau. Oin, ningo jat beste pikotxak, baina, bueno. Oiak eta. Bueno, neko leku basiok, baina pixar ondi jau ingo jau. Konfortable duteko ez, gure koba hontan, aurreneko koba izan da. Bueno, hemen nikan abiatukoek, zera guzti, ordu noen. Bat. Bai. Tuku. Eta aprotxatuko jau, bai, pikotxak iteko. Bat, fuera. Bi pikotx, basparen bai. Espatare ingo jau. Bale, batekin, oengoz nahiko izango eke egite zaitek. Orduan, hemen jarriko jau. Zura basekat. Bale. Importantia, oia hartia. Etia, ate bat ingo jaure bai, importantia, koban atia jarriko jau. Vale. Oh, kriston polita giltzen edek. Justin Bieberren posten bat jarriko jau. Oh, atia. Vale. Ordu noain. Vale, hoi bizkat. Jarriko jau. Sondo. Hoi deketa. Eta ingo eski jau zuargiak. Oen berko jau. Berko eski jau, lori. Vale. Eta jarriko jat hemen. Eta hor, onde guztako. Bueno, aurrenengo kapituloa nahiko divertigarria joten hori da. A ber, egurrarekin berko nik egaz. Zazpi. Ai, sortzi berko nik. Vale. Hola, momento lag. Vale, tranquilo. A ber, hemen jarriko jau etxia. Oi ba, eso listek ze. Vale, koba etxea. Koba etxie. Ok. Vale, hola galtzen bale maituk. Ja bidia, basek espata. Beti soñian. Eta bazen nahi arbolat. Metxeziok, vale.
Vale, oain, egur pixka gehiago bilduko jau. Bintzat, zea egiteko. Kofria egiteko. Armailuak. Bueno, ahí va. Bildu, goizuko dena. Vale. Honekin, nahiko izangoek, iluntzen nahi dik, ez? Bai, horra, ikustek sartzen nahi dala. Oso ondo. Koban kanpoan argila jarriko jat, gainean. Hoitek. Eta, hola, monstruituak ez ditu gurbilduko. O bai, ez egite. Betitura berrein egiteat. A ber. Oso no. Atea zure hartika. Hori. Eta bain. Bat. Eta bi. Neiko izango ez? Hiru. Eta lau. Vale, lau kutsa. Indizki jau. Ordu noain. Fallau. Vale. Zulua. Zulua ingo jau hemen. Iluntzen nahi dik. Atia jarriko jau. Importante. A ver, este da igual gero. Hortxe. Kofriak, bertan. Arreinatuko jau. Barro nitxok eta etxe guzten. A ver, atea jortikan. No, eta. Bat, bi. Bat, eta bi. Etxe guzten. Etxeak usten. Zeba ez ziakutzen. Bale, basikit. Egia zen berbaren ni bastante... naiz, oso... Naiz, esko ibili Minecraftea, vamos, enak da ibili dain, alakilla. Bale, igual horret, igual. Txitxala usten, a ver. Bai. Vale. Hop, vale. Kutsa, sekau, larrua lagako jau. Eta... bai, hori bai, honeko, basparez gainean. Hori bai, asiak. Harrikatako azaldu. Bueno. Hostia, janari ja, txabal. Oso ondo, janiko jau. Sandia janiko jau, Janiko jau. Bueno. Hostia, arkero bat. Bueno, gabez dekela ikusi jau. Bueno, hemen txutxuko ja horrengo kapitulu hau. Niko gauza indizki jau, koba bat, artilla bilatu, txekze, eta etxe primitibo batin, alabeja usanza. Eta ordun, oeme urrengo kapituluan, esploratuko dugu, hor dagoen minoriez, hor dagoen mehatze hori abertzozen bilatze jaun. Balaxe, a ber, miniatura iten nola asmatzeat, a ber, miniatura, nolan? Ez, hau zume. Ez, V, ez, ai, ez F5? F5. Holala. Galtzatu joten. Bueno, a ver, jarriko zea hotxa, National Geographic hotxa, eta gaztiak hemen txutziko dugu gaurko bideoa, beraz, urrengoan, atalean, txan! Baixe, mehatxatik nahi hola, beste gabe. Ale ondo izan untxa, iroldiz da, bueno, baixe, gizue, norbait Minecraft buruz ose baldin mazikik, baina idatzi zo zikaizkin baldin mehertorian, komentarietan, mensaje behali, nesuena, bale? Balaxe, aio!